Grabatzen ari garen unean gaueko 11:13 igaro diren honetan, Espainiak eta Frantziak jokatu duten Eurokopako lehen finalerdiaren analisia egingo dugu. Nahiko parekatua zen norgehiagoka, behar bada Frantzia apur bat favoritoago zen, baina Espainiak 2-1 irabazi dio eta ondorioz selekzio gorria finalean izango da. 11koei erreparatuko diegu lehenik eta behin, baina aurretik gogora ezagun Espainiak Alemania kanporatu zuela, norgehiagoka estu baten ostean eta Mikel Merinok 116. Minutuan gola egin ostean, Frantziak berriz, pentxe esango dizuegu, baina aurreko norgehiagokan, Portugal eliminatu zuen penaltietan erabateko zehaztasuna erakutsiz, hain zuzen ere 5-3 irabazi baitzion Portugalgo selekzioari. 11koak errepasatuko ditugu, Luis de la Fuenteren taldea honelaxe irten da, Unai Simon izan da atepean, Jesus Navas eskuin hegaletik, Marku Kurela ezker hegaletik, Nacho eta Laporte atzealdearen erdialdean, Euskarri bikoitza osatu dute Rodrik eta Fabianek, erdipuntan izan da Dani Olmo, eskuin aldetik Lamine Yamal, ezker aldetik Nico Williams eta goian Álvaro Morata. Frantzian berriz, Didier Dechampsek 4-3-ko iko sistemaren aldeko apustua egin du, mainan izan da atepean, lauko lerroan atzealdean ezker hegaletik Teo Hernández, eskuin hegaletik Jules Koundé, erdialdean Saliba eta Upamecano, zelai erdian Tchouaméni erdian, ezkerraldean Rabiot eta eskuinaldean Kanté eta goian Mbappé ezkerraldetik, Dembele eskuinaldetik eta goian Kolo Muani. Norgehiagoka hasiera nahiko bizia izan da, bi taldeak ikusi da golaren bila zioazela, orain artean behar bada elkarrekiko errespetu gehiago zieten taldeak ikusi ditugu, baina gaurkoan nabarmen ikusi dugu hasieratik bai Frantziako selekzioa eta baita Espainiako selekzioa ere elkarri hozka egitera irten direla, eta horren adibide nagusia 8. Minuturako jada lehen dabiziko gola iritsi dela, kasu honetan Jesus Navasen akats larri baten ostean Tchouaménik baloion bat ipini dio Kylian Mbapperi, Kylian Mbappek erdirak eta ona egin du, eta Kolo Muanik ia bakarrik Unai Simonen atea gainditzea lortu du. Hala ere, Espainiaren orain arteko zera ikusita, jokoa eta abar ikusita, askoz ere gehiago egin beharra zeukan Frantziak, norgehiagoka aurrera ateratzeko, eta pixkanaka norgehiagoka berdintzen hasi denean bapatean Lamine Yamaleko 21. Minutuan sekulako gola egin du. Benetan ikeragarria da mutiko honena, 17 urte besterik ez ditu, eta futbolean gauza handiak egiteko deituta dagoen jokalari. Are azkanpotik sekulako jaurtik eta baina zitala egin du, eta mainan gainditzeko nahikoa izan den tokitik sartu du, gainera ikuskarria benetan Lamine Yamalek egin duen gola, non ipini duen baloi hori, nola jaurti duen, mainan ongi botada, baina ez du ukitzerik ere izan, benetan gol aparta Lamine Yamalena. Eta hor, Frantziak kolpe handi xamarra hartu du, eta Espainiako selekzioak aurrera jarraitu du, jokoaren ekimena gainera hartu du, eta 4 minuturen ostean Dani Olmo karea barruan kontrolona egin du, bi jokalari bikain gainditu ditu, eta jaurtiketa egin duenean egia da Jules Kounderi eman diola, baina paileak Dani Olmoren gola eman du, nik uste ongi emana dagoela, zuzenean golera baitzioan baloi hori, eta hor Espainiako selekzioa 2-1 emaitzarekin jarri da, eta horrelaxe amaitu da gerora norgehiagoka, lehen zatian gauza gutxi gehiago esateko, egia esan Frantzia oso sakontasun gutxirekin ikusi dugu, egia da Espainia atzealdean sendo ibili dela, batez ere Nacho eta Laporten partida ona izan da, Marku Kurelak ere ezkerregaletik behar bada erasoan ez du aparteko norgehiagoka egin, baina gerora bai, Jesus Navas izan da behetik gora nabarmen egin duen jokalaria, esan dugu lehen da biziko golean akats larri xamarra egin duela,
Gero ere eduki du hor baloi bat Kylian Mbappek hartu duena eta irrist egin duena, eta behar bada horrek erakutsi ziezagukeen, ez, Jesus Navasek deskonfiantzarekin edo jokatuko zuela, baina alderantziz izan da, oso jokalari beteranoa da, jada 37 urte baditu, eta esperientziak ere lagundu dio gaurkoan zalantzari gabe. Gerora, norgehiagokak aurrera egin du, Frantzia saiatzen zen, baina Espainia atzean ongi sartuta zegoen, gainera jokoaren ekimena ere jartzen zuen, bazuen, eta Frantziaren nahi eta ezin bat izan, ez, saiatu dira Dembeleren aldetik, Mbapperen aldetik, erdiraketak ipini, baina ez zuten ezertxo ere egiterik lortzen, eta, hortikan aurrera hortxe amaitu da lehen zatia, eta bigarren zatian, lehen zatiaren antzeko zerbait ikusi dugu, ezta, Frantzia noski dominatzen, Espainia ez oso itxuki golaren bila joaten, baina bai baloia hartzen zuenean edukitzen, ez, horretarako taldea ere bai baitaukate Espainiarrek, Rodrirekin, batez ere atzetik ateratzeko, Fabianekin, Dani Olmo bera ere hor laguntzera jaitsi izan denean, Williamsek eta Jamalek ere atzealdean behar denean asko laguntzen duten jokalariak dira, eta horrek laguntzen dio ere Espainiari zalantzari gabe, eta lehen aldaketa 58. minutuan egin du inteligentzia handiz egindako aldaketa, gainera Luis de la Fuentek Jesus Navas atera du zelaitik eta Dani Vivian sartu du. Jesus Navasen norgehiagoka esan dugu, beti gora joan da, jada 37 urte ditu, gaurkoan gainera ordezko bezala aritu da, gogoratuko dugulako Dani Carvajalek Alemaniaren aurka final laurdenetan txartel gorria ikusi zuela, eta naiz eta erasoan ez duen behar bada inbeste eman, atzealdean Mbappe kontrolatzeko oso ongi ikusi dugu, Frantziako jokalari onena edo mehatxu nabarmenena askotan ekidin du, ez dio behar bada eroso jokatzen utzi, eta alde horretatik ongi Jesus Navas. Eta Dani Vivian sartu da bere ordez, orduan hor, De la Fuente kapur bat Nacho eskuinaldera bidali du, eta Vivian Laportekin batera atzealdearen erdialde horretan kokatu. Eta Vivianen norgehiagoka ere ona izan da, egia da, ez duela berak zehatz-mehatz asko parte hartzerik izan, Frantziak ez duelako hor jokaldi nabarmenikan egin horrela, eta bete duela, esan daiteke. Gerora, 62. minutuan aldaketa hirukoitza egin du, erabat iraultza egin beharra zeukan Didier Deschamps taldeak, ez zen batere asmatzen ari, aukera gutxi sortzen, gainera Espainia ere tarteka jokoaren ekimena hartzen joaten zen, eta hori etzen batere gauza positiboa Frantziarrentzat, eta horren ondorioz Rabiot, Kante eta Kolomuan ikendu ditu, Rabioten norgehiagokaz zer esango dugu ez da bere partidarik finena izan, jokoan parte hartu du, baina aurreraka egiteko eta ez diogu sakontasun handirik ikusi, dueloak irabazten ere behar bada bere altuera dela eta beste nabarmentzeko gauza bat ere ez du askotan ikusi, eta nahiko norgehiagoka eskasa Rabiotena. Kanteren Eurokopaz hitz egin behar da orokorrean. Kante jokalari oso fisikoa zen, Chelsean batez ere fisikoa du, baloiarekin ere bikain moldatzen den jokalaria, zalantzari gabe, baina duen fisikoa beldurgarria da, Kantek duena, ez da bat ere mutil altua, ez da bat ere indarsua, eta alere zenolako fisikoa duen, eta gaurkoan erakutsi du hori, baina 62. minutuan Deschampsek erasora jo beharra zeukan, eta Antoine Griezmannen aldeko autua egin du bere ordez, eta azkenik Kolomuan Ibenok gola egin du, baina hortikan aurrera gutxi. Hortikan aurrera ez du apenas parte hartu, esan dezakegu baita ere Frantzia bere falta zela eta edo bere utzune hori ez, jokoan ez parte hartze horregatik eta egin batean 10ekin ere ari zela. Eta, Kolomuan iren norgehiagoka benetan golaz gain zer gutxi ikusi diogu.
Eta Kamavinga, Griezmann eta Barkola atera dira. Kamavinga izan da hortikan gehien saiatu dena. Kamavinganero norgehiagoka minutuak onak izan dira, baina horixe, Frantziari gaurkoan zehaztasuna falta izan zaio, nik uste Espainiaren bigarren gol horrek oso ukituta utzi duela Oiarren taldea, eta hortxe Kamavingak ere ez du asmatu, ez du miraririk egiterik izan, ez? Griezmann, Griezmannen Eurokopa orokorrean ez da ona izan, oso gutxi parte hartu du, sakontasunik bat ere ez, aukerak sortzerako garaian ere apenas ikusi dugu, eta, pixkanaka itzaltzen joan den jokalaria, ez, Antoine Griezmann. Egia da, azken minutuetan hor aukeraren bat edo beste izan duela, baina oso behartuta egindako erremateak izan dira, eta zulorik aurkitu ezinik ibili da Griezmann Eurokopa osoan zehar. Eta azkenik Barkola, nik uste aurtengo Frantziarentzat, aurtengo albisterik onenetako bat. Paris Saint-Germainen aurten erakutsi du, Txapeldunen ligako norgehiagoketan eta zenolako jokalaria den, gainera nortasun handikoa, izkin egiten oso ona, azkarra, area barruan sartzen dena, hori askotan alako jokalari gertatzen zaien bezala noski gola falta zaio, baina orokorrean norgehiagoka ona egin du hor egal horretatik sartu Natxoren aurka egiteko, eta burua usteren bat edo beste sortu dio, baina esan dugu bezala gorkoan Frantziari etzaizkio gauzak atera. Eta, une horretan, horixe, Frantzia oso behartuta, erabat presaka ikusi du, eta Espainia berriz lasai, baloia hartzen zuenean ere mugitzen, esan dugu talentua duelako, eta alde horretatik alde nabarmen xamarra ikusi da gaurkoan, eta Espainiak beste bi aldaketa egin ditu 76. minutuan, Olmo eta Morata kendu ditu Oiartzabal eta Merino sartzeko, nabarmen Dani Olmoren norgehiagoka oso ona izan da, golaz gain asko parte hartu du jokoan, Eurokopa osoan zeharreren ikuste Espainiarentzako egon den albisterik onenetako bat izan dela, zalantzari gabe Dani Olmo, eta gaurkoan ere sekulako partida jokatu du. Álvaro Morata gaurkoan nahiko kamuz ikusi dugu, ez dugu behar bada beste norgehiagoketan bezain beste parte hartzen ikusi, golikan ere ez du sartu, eta kritika ugari jasotzen ari da, eta ikusiko dugu ea zer gertatzen den, berak ere esan du, behar bada honen ostean selekzioa ere utziko duela, ea zer gertatzen den Moratarekin, eta bere ordez Oiartzabal atera da, Merinoren minutuak onak izan dira, apur bat eusteko, jada Espainia etzioan erasora eromoduan, eta horregatik Merinok ere bere jokoa edo kalitatea ateratzeko unea ez zuen, beste funtzio bat zuen gaurkoan noski, eta Oiartzabalek antzeko zerbait, Oiartzabalena horixe goian alik eta gehien presionatzea, area barruan aukerak balima zituen saiatzea, baina orokorrean askoz ere aurrelari inteligentea da, Mikel Oiartzabal realean askotan ikusten dugu, eta aurrelari inteligentea da, ez da jokalari azkar bat, ez da 50 metro esprinean korrituko dizkizuna, ez da gutxiagorik ere, askoz ere jokalari inteligenteagoa da, baloiarekin une bakoitzean zer egiten badakiena, nora bidali, nori pasa, noiz gelditu, benetan hori guztia oso ongi egiten du Oiartzabalek, eta pur bat horretarako atera du, eta nik uste funtzioa ongi bete duela. Eta 79. minutuan Dembele kendu du Giroud ateratzeko, jada golegileak behar zituen, erdiraketetara jokatzen ari zen nabarmen Frantzia, jada etzegoen taktikarik, jada dena ahalik eta gehien Espainiaren zelaia zapaldu eta erdiraketak imintzea zen, horretarako atera du Giroud, Dembele, horixe, betikoa gertatzen zaio, ez, Ousmane Dembeleri, errekorteak eta egiten oso ona, barneraka sartzen, area barruan, baina azken pase hori falta zaio Dembeleri, eta horixe izan da apur bat bere futboli bilbidean zehar falta izan zaiona, ez, azken pase horretan asmatzea. Bestela sekulako jokalaria da, izkin egiten oso zaila da geratzen, oso jokalari ona da Dembele, baina gaurkoan ere horixe falta izan zaio, azken pase hori, gainera batzuetan ideiari gabere ikusi dugu, eta horixe gertatu zaio. Eta azken minutuetan jada, Yamal eta Nico kendu ditu, apur bat Ferran eta Zubimendi sartu ditu, jada emaitzari eutsi eta garaipena bermatzeko, eta horixe gertatu da. Espainia Eurokopako finalera Frantziari 2-1 irabazi ostean. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean on izan agur.